Gaurko honetan hemen bildu gara Trapagarango Amazoneko langileak beste greba ziklo bat abiatu dutelako. Amazoneko langileek aspaldi da borrokan dabiltzala urtebetetik gora haien hitzarmen propioa nahi dutelako. Eta haien aldarrikapenen artean Amazonek azpikontratatuta dauzkan enpresen lanbaldintzak duintzea eta egonkortzea ere bada. Urtebetetik gora protestetan aritu diren arren Amazonek oraindik muzin egin die haien aldarrikapen guztiei. Horregatik etorri gara gaur Oiartzuna, Oiartzunen Amazonek azpikontraten bidez lan egiten duelako. Azpikontrata hauek lanbalditza oso txarrak dauzkate eta ez dauzkate inolaz ere haien lanbaldintzak bermatuta. Ezin dute ekintza sindikalik egin eta ekintza sindikala egiten hasizkero edo haien lanbaldintzak duintzeko protestak hasizkero segituan Amazonek enpresa hauek itxi, langile guztiak kaleratu eta beste enpresa bat sortzen du. Horregatik, langile hauek haien lanbaldintzak defendatzeko eta aldarrikatzeko eskubiderik ez duten neurrian, lab sindikatuak erabaki du beren aldarrikapenak gure egitea eta haiengatik borrokan hastea. Labek oso argi dauka Amazoni urrengo eskatu behar diola. Batetik, Trapagaranen dauden langileen lanbaldintzak duinduko dituen hitzarmena sinatzea eta negoziatzea fede honez, bestetik, banaketa lanetan ari diren langile guztiek sektoreko hitzarmena aplikatu behar diete, salgaien errepideko garraioko hitzarmena aplikatu behar diete. Hirugarren aldetik, langile guzti horien lanbaldintzak duinduz gain bermatu behar dituela aldarrikatzen dugu. Eta bukatzeko, Amazonek negoziazioak blokeatu eta lanbaldintzak kaskartzen jarraitzen baldin badu, guk haien pakete banaketak blokeatzen jarraituko dugu.